Gernika Lumo, Mundaka eta Bermeoko turismo bulegoak elkartu egin dira hainbat turismo proposamen gauzatzeko eta uda sasoian turistei 50 plan eskaini ahal izateko. Iazko udan suertatu zen moduan, aurten ere, eskualdeko turismo bulegoak elkartu dira Urdaibaiko eskaintza turistikoa batzeko eta era praktikoagoan eta erakargarriagoan erakusteko bisitariei. Eskaintza honek aukera ugari ditu. Hautagai eta turismo sektorean lan egiten duten enpresei zabalduko zaie. Establezimendu horietara joaten diren bisitariek ere informa daitezen. Prestatutako 50 aukerak pertsona guztientzako eskaintzak dituzte, eta hobekuntza berriak dakartza. Izan ere, Gernika Lumon, Marko Sator esperientzia elkarrera gilea da azpimarratzekoa, familian gauzatzekoa. Turismo bulegoan, doainik banatzen den joko honetan parte hartzeko, heziketa miaketa burutu behar da. Umeak dituzten familiek, Gernikan zehar bizitaldi autogidatua egin dezaten. Hainbat informazio jasotzeko eta ikuspuntu ezberdinak ezagutzeko. Joko honez gain, aipagarria dira uztailaren 14tik abuztuaren 14 bitartean, larunbat arratsaldeetan gauzatuko diren zesta topaketak. Gernika Jaialai Grand Slam egitarauaren barruan. Beste alde batetik, Bermeon, tuna pintxoturra jarriko da martxan. Uztailan eta abuztuan, eta bertako tabernetan atun pintxoa dastatzeko eta Aitaguria baleontzirako bizarrera lortzeko. Hondakak, munduan ezagunena den ezkerreko olatuaren gainean, arraun egiteko aukera paregabea eskainiko du. Gainera, Arrolako kastrotik bizitaldi gidatuak eginda, Euskal Herriko historia ezagutzeko aukera izango da. Burdinarotik Erdiaroraino eta erromatarren sasoia ahaztu gabe. Bizitaldi hauek izango dira, Nabarnizetik Arratzura, Foruko erromatarren astarnategira, Tribisburuko erromatarren nekropolira Soilube gainean, eta San Miguel de Ereñozar baselizaren inguruan kokatuta dagoen Ereñoko Erdiaroko gaztelura. Bestalde, irailean jarriko da martxan, Bizkaiko erregebide historikoaren lehenengo ibilbidea. 21, 22 eta 23an. 3 ibilaldi izango dira, Bilbotik Bermeora. Bizkaiko foruei zin egiten zitzaien tokiak ezagutzeko eta bertako monumentuak ezagutzeko. Bestalde, interesa duten ondorengo gune batzuekin batera gauzatzeko proposamena eskaintzen da. Gaztelugatzeko San Juan, Santi Mamineko Koba, Urdaibai Beer Center, Madariaga Dorretxea, Bermeoko Arrantzale Museoa, Aitaguria Baleontzia eta Gernikako Juntetxearekin batera Gernikako Arbola. Itsasoz gauzatzeko proposamenak ere eskaintzen dira. Tokiko produktuak, kaiakez bidaiak, surfa, eskalada, bidaiak itsasontziz eta zetazeoen ikusialdiak.